asteburu arrunt bat. Lur eta amets. Gaur historiako saioa izan dugu. Hartan zehar bidaiatu nahi duzu, eh? Bidaia sinestezina bihurtuko da. Desberdinetan. Martin, Bambin, erreta sorgin, tipulatagatz, Martin ipurdilatz! Eh? Infernuko sorgin madarikatuak! Karloman emperadore handiaren meneko izanen dira. Ez da pentsatu ere, itxi ditzagun ate guztiak eta defenda dezagun Iruña! Atzeman zazue egartzea traidore hori! Beharrani orain gotxetik! Hau izango da gure ikastola berria. Horrela askoz zobeto! Aventura ugari biziko dituzte. Latza izanen zuela honek akabantza. Otsailaren zazpitik aurrera zinema aretoetan.